Kaixo guztioi. Gaur, Nietzscheren, Marxen eta Freuden iruzkin kritikoa landuko dugu. Zein da tesia? Ondokoa. Susmoaren filosofoek, Marx, Freud eta Nietzsche, hainbat esparrutatik ekin zioten jainkoaren ideiak mendebaldeko kulturan izan zuen eraginari. Marxen hitzetan, erlijioa herriaren opioa da. Zertarako balio dute erlijioek? Eta erlijioek lehen betetzen zuten lekua beste zerbaitek ordezkatu al du? Goazen tesiaren puntuak banan garatzera. Hasteko, zergatik zen erlijioa herriaren opioa Marxentzat? Marxek erlijioa herriaren opioa zela esaten zuen, erlijioa berarentzat ideologia bat zelako. Ideologia hitza Marxengan oso hitz berezia da, kutsu negatibo bat dauka. Marxen aburuz, ideologiak klase zapaltzaileak asmaturiko ideia multzoa ziren, errealitatea deformatu eta klase zapaldua kontrolatzeko. Marxek uste du ideologien ondorioz, gizartea, pertsonak alienatu egiten direla. Eta zer da alienazioa? Latineko alienus hitzetik dator. Ingelesez alien entzungo zenuten. Kontuz, ez da alineazioa. Futbolak gaur egun kalte handiak ekarri dizkigu horregatik. Alienus hitzak arrotza esan nahi du. Ajeno, gugandik kanpo dagoen hori. Eta alienatuta egotea, gure izatea, gugandik kanpo egotea esan nahi du. Apurtuta egongo bagina bezala. Eta Marxen aburuz, alienazioa da gizakiaren ukapena. Esan dizuedan bezala, erlijioa ideologia bat da, errealitatea deformatu egiten duena, eta jendea kontrolatzera, alienatzera eramaten duena. Zergaitik, 3 zentzutan esaten du Marxek, erlijioa ideologia bat dela. Lehenengo, errealitatea guztiz deformatzen duelako. Esaten du, jainkoak gizakia sortu duela, eta hori guztiz faltsua da. Gizakiak sortu du jainkoa eta ez alderantziz. Klase zapaltzaileek sortu dute jainkoa. Bigarrenik, erlijioa herriaren opio bat da, jendea klase zapalduari itxaropena ematen diolako hilosteko bizitza batetan. Eta hilosteko bizitza benetako bizitza bezala planteatzen duelako. Benetako bizitza mundu fisiko honetakoa den heinean. Erlijioak, iraultzak, matxinadak egiteko gogoak kentzen dizkio jendeari, lokartu egiten du jendea. Zergaitik, erlijioaren mezua delako bizitza hau malko bailara bat dela eta sufritzera etorri garela. Ondorioz, egin behar duguna da, etsipenez bizi, etsipenez jasan gertatzen zaizkigun gauza txar guztiak, eta norbaitek zaplasteko bat ematen badigu, beste masaila jarri. Horrela jokatzen badugu saria lortuko dugu. Hurrengo bizitzan, hil ostean, paradisuan biziko gara. Zentzu horretan, esaten du Nietzschek, erlijioak jendea lokartzen duela. Horregatik esaten du herriaren opioa dela. Eta azkenik, erlijioak alienatu egiten gaitu, gure gizartearen egitura injustoa, estatu quoa, legitimatu egiten duelako klase zapaltzailearen alde jarriz. Hau ikusteko, historian zehar begiratzea baino ez daukagu. Fijatzen bagara, Eliza Katolikoa beti egon da diktadura guztien alde, bai Hego Ameriketan, bai hemen Europan. Beraz, sofritzen dutena klase zapaldua lagundu beharrean, klase zapaltzailearen alde jartzen da. 3 arrazoi hauengatik esaten du Marxek erlijioa ideologia alienizatzaile bat dela. Eta zertarako balio dute erlijioek, zertarako asmatzen ditugu. Hemen 3 arrazoi, 3 funtzio aipatuko dizkizuet. Funtzio psikologiko bat, funtzio politiko bat eta funtzio epistemologikoa. Eta atzeko aurrera hasiko naiz, lehenengo funtzio epistemologikoa aipatuz. Jakingo duzuenez, hasiera batean, gizakian Homo sapiens sapiens bilakatu berri zenean,
Azaldu ezin zenaren azalpen moduan, azalpen gisa sortu ziren erlijioak. Bigarrenik, funtzio psikologikoa aipatuko dugu, kontsolamendu gisa edo bizitzari zentzua emateko. Hemen, susmoaren filosofo bi ditugu, alde batetik Nietzsche. Berak, dakizuenez, jainko kristaua haulek sorturiko asmakuntza bat dela esaten du bizirauteko. Izan ere, haulek ezin dute onartu bizitzaren alde dionisiakoa eta desagertu egingo ziren. Moral kristauarekin bizitzari zentzu faltsu bat ematen diote eta biziraupena ziurtatzen dute. Freudi dagokionez, jainkoa giza adimenaren sorkuntza edo asmakuntza psikologiko bat dela esaten du ere bai, eta jainkoa eraikuntza psikologiko bat da zertarako, giza segurtasun eta kontsolamendu beharrak asetzeko ziurgabetasunaren eta beldurraren aurrean. Aitaren funtzioa egiten du gure bizitzan. Azkenik, funtzio politikoa daukagu, gizartea kontrolatzeko. Hemen, Karl Marx filosofoa aurkitzen dugu, jainkoa asmakuntza bat dela esanez, baina Nietzschek ez bezala ez du pentsatuko haulek asmatu dutenik jainkoa, baizik eta klase zapaltzaileak asmatu duela. Kontutan hartu behar duzue, Marxen arabera historian zehar beti egon direla klase zapaltzaile bat eta klase zapaldu bat. Hasiera batean, pentsatu, egipziarren garaian, klase zapaltzailea, enperadorea, kleroa ziren, eta klase zapaldua, herria, esklaboak. Ondoren Grezian, aristokratak zeuden alde batetik eta beste alde batetik esklaboak, emakumezko eta txerritarrak. Berdin erromatarren garaian, patrizioak alde batetik eta bestetik herrizumea, esklaboak eta bar. Erdiaroan, argi eta garbi, erregea, nobleak eta kleroa eta herrizumea. Eta 19. mendean, kapitalistak eta langileria edo proletalgoa. Orduan, klase zapaltzaileak aspaldi asmatu zuen erlijioa, klase zapalduari iraultza egiteko gogoa kentzeko. Kontutan eduki klase zapaldua beti jende gehiago dela, baina hilosteko bizitzaren itxaropenaren bidez, zer lortzen da jendea etxita jarraitzea, bizitza hau malko bailara bat dela onartzea, eta saria hilostean lortuko dutenaren esperantza mantentzea. Azken finean, mundu honetako bizitza ez da benetakoa, ona sofritzera etorri gara. Orduan, ezbeharrak, injustiziak eta bar pairatu behar ditugu apaltasun, etsipenez eta mantsotasunez. Eta horrela jokatuz gero, hilostean benetako bizitzan jasoko dugu saria, izango gara zoriontsu eta jainkoarekin batera salbazioa lortuko dugu. Goazen orain, ikustera ea zeintzuk diren herriaren opio berriak, baldin eta opio berriak badaude. Filosofo ezberdinen aburuz, 4 herriaren opio berri identifikatu ditu. Lehenik, kontsumoa eta entretenimendua, bigarrenik nazionalismoa eta komunikabideen politika, 3. sare sozialak eta teknologia, eta 4. kirola ikuskizun gisa. Goazen ikustera hemen filosofo ezberdinek zer esaten duten. Lehenik eta behin, kontsumoa eta entretenimenduari dagokionez, 2 egile edo 2 bloke desberdin aurkitzen ditugu. Alde batetik Frankfurteko eskola, konkretuki Theodor Adorno eta Marx Horkheimer. Ilustrazioaren dialektika idatzi zuten 1954an. Eta han, kontzeptu berri bat sortu zuten, kultura industriarena. Hau da, kultura arte bat izan beharrean jada beraiek industria bat zela ikusten zuten. Eta nola argudiatzen zuten hori? Esanez, zinemak, musikak eta telebistak eduki estandarizatuak ekoizten dituela. Eta eduki hoien bitartez, hiritarra kontsumitzaile pasibo bihurtzen dituztela. Bestera batera esan da, haientzat entretenimendu masiboak sistema kapitalistaren konformismoa eta onarpena indartzen ditu, eta kritika eta pentsamendu autonomoa saihestu. Beste alde batetik, Byung-Chul Han filosofoa daukagu. Han, Hego Koreako filosofo eta saiakeragilea da, kultur ikasketetan aditua eta Berlingo Arte Unibertsitateko irakaslea. 2010 urtean Nekearen gizarte idatzi zuen eta 2014an psikopolitika. Eta lan hoietan, homo consumens bihurtu garela baieztatzen du. Homo consumens
kapitalismo berantiarraren figura nagusia dela baieztatzen du. Kontsumoarekiko obsesioa ezaugarri duena, identitate eta errealizazio pertsonalerako modu gisa. Janen ustez, gizabanakoa jada ez du kanpoko indar batek esplotatzen. Lehengo kapitalismo industrialean bezala. Baizik eta oraingo kapitalismoan bere borondatez autoesplotatzen da subjektua. Kontsumoak askatasuna eta zoriona ematen dizkiola sinetsita. Baina egia esan, merkatuak eta publizitateak zuzentzen dute kontsumitzeko nahia. Beraz, ez da nahi azke bat homo konsumensek pentsatzen duen bezala. Gainera, janen ustetan kontsumo eredu hori kontrol sozialerako modu bat da. Pertsona berehalako plazeraren bilaketa etengabean okupatuak mantentzen ditu, sistema zalantzan jartzeko arreta galaraziz. Hau da, bai Frankfurteko eskolarentzat, bai Byung-Chul Han filosofoarentzat, kontsumismoa, pentsamendu autonomoa, pentsamendu kritikoa eragozten duen kontrol mekanismo bat da. Bigarrenik goazen nazionalismoa eta komunikabideen politika ikustera. Hemen, bi egileekin egiten dugu topo. Alde batetik, 1984 obra idatzi zuen George Orwellekin. Jakingo duzuenez, abertzaletasuna manipulazio ideologikorako tresna izan da historikoki. Eta bere lanean, 1984 lanean, Orwellek erakusten du erregimen autoritarioek propaganda abertzalea erabil dezaketela errealitatearen pertzepzioa moldatzeko eta kontrola mantentzeko. Beste alde batetik, Noam Chomsky filosofo estatu batuarra dugu. 1988an Manufacturing Consent lana idatzi zuen. Bertan, Chomskyk adierazten du gobernuek propaganda eta bitartekoak erabiltzen dituztela iritzi publikoa moldatzeko eta status quoa mantentzeko. Zer da status quoa? Gizartearen egitura, injustoa bada edo ez bada. Orduan, konkretuki zer egiten dute, komunikabideek eliteen interesekin bat datorren errealitatea fabrikatzen dutela baieztatzen du. Hau da, komunikabideak botere politiko eta ekonomikoaren hedapena direla, extensio bat direla. Chomskyk dioenez, informazio nazionalista eta polarizatuaren bombardaketak nortasun kolektiboa kritikoak indartzen ditu, eta ondorioz, herritarrek gobernuaren erabakiak onartzen dituzte hauek zalantzan jarri gabe. Gaur egun, diskurtso populisten gorakadak eta manipulazio mediatikoak abertzaletasuna herri modernoaren opio bihurtu dute. Izan ere, desberdintasuna edo ustelkeria bezalako arazo estrukturalen arreta, kanpoko edo barruko etsaiak eraikitzera bideratzen du. Eta, pentsa Trumpen Make America Great Again, maga leloan, edo Europear eskuineko alderdiek sustatzen duten Make Europe Great Again, mega leloan. Espainia mailan, Alderdi Popularrak eta Voxek Espainiarra izatearen harrotasuna saldu izan dute Katalunia eta Euskadiren aurka joanez urteetan zehar haien ustelkeri kasuak eskutatzeko. Nire galdera zuentzat, Euskadi mailan pentsatzen duzue Euskal Abertzaletasuna alderdiren batek ere erabili duela ustelkeria eskutatzeko? Hor uzten dizuet. Eta goazen orain, sare sozialak eta teknologia herriaren opio bezala ikustera. Hemen, berriz ere bi filosofo aurkitzen ditugu, alde batetik Byung-Chul Han eta bestetik Gilles Deleuze. Byung-Chul Hanek infokrazia lanean zer esaten digu, sare sozialak komunikazio tresna izatetik, alienazio tresna eta kontrol tresna izatera igaro direla. Alienazio tresna direla zer esan nahi du? Gure izatea galdu egiten dugula sare sozialen bidez. Hau da, gure benetako errealitatea, gure benetako izatea, proiektatu egiten dugu Instagramen edo TikToken edo sortzen dugun pertsonaia ideal horretan, eta horrela gure izatea galdu egiten dugu. Gehiegizko informazioak bestalde,
Hausnarketa sakona berehalako sarearekin eta polarizazioarekin ordezkatu du, eta horren ondorioz, sare sozialak ere kontrol tresna bihurtu dira pentsamendu kritikoaren aurka doazelako. Bestaldetik, Gilles Deleuze filosofo frantsesa daukagu, esan dudanez, eta honek esaten du disiplina elkarteetatik kontrol elkartetara pasatu garela. Zer esan nahi du honek? Lehen, kontrola kanpo elkarte batzuek inposatzen zigutela. Polizia, gobernua, dena delakoa. Baina orain, guk geuk borondatezko autoesposizioaren bidez zaintza elkarteen parte bilakatzen gara. Hau da, guk erabakitzen dugunean sare sozialen bidez kontu bat zabaltzea, gure datu pertsonalak ematen dizkiegu enpresa pribatuei, eta haiek azkenean gure ohitura, gure gustoak eta guri buruzko informazio guztia izatea lortzen dute. Hiperkonektibitatearekiko mendekotasunak pentsamendu kritikoa eraikitzea eragozten du. Eta masak arazo politiko eta ekonomiko errealetatik distraituta mantentzen ditu. Zentzu horretan, herriaren opio berri gisa funtzionatzen dute Deleuzen hitzetan. Eta, azkenik, kirola ikuskizun gisa komentatu beharra dugu. Hemen lau egileri buruz hitz egingo dizuet, Umberto Eco, Antonio Gramsci, Eduardo Galeano eta Jean-Marie Brom. Umberto Eco italiarrak Mike Bongiornoren fenomenologia saiakeran, futbolak eta masa kirolek hartalde mentalitatea eta konformismo soziala zabaltzen dituela salatzen du. Bestalde, Antonio Gramsci, filosofo marxistak, futbola hegemonia kultural gisa ikusten zuen, non klase zapaltzaile, klase nagusiek, entretenimendu masiboa erabiltzen duten arreta borroka sozialetik desbideratzeko eta langileria entretenitua izateko. Ildo beretik, Eduardo Galeano idazleak El fútbol a sol y sombra lanean, kirola merkantilizatu egin dela eta ikuskizuna jokoaren esentziaren gainetik jartzen duen negozio bihurtu dela kritikatzen du. Berrikiago, Jean-Marie Bromek, Sociologie politique du sport lanean, futbola kontrol sozialeko erakunde gisa deskribatzen du. Obedientzia, muturreko lehiakortasuna eta nortasun nazional faltsua indartzen dituena. Masek egiturazko arazoak zalantzan jartzea saihestuz. Futbola opio moderno bihurtu da fanatismoaren gorespenaren, kirol ikuskizunen gainkargaren, egunero dago futbola, eta gobernuen eta korporazioen instrumentalizazioaren ondorioz distrakzioaren bidez egonkortasun soziala sortzeko. Beraz, zein izan daiteke iruzkin honen ondorioa? Alde batetik aitortu beharra dugu, kapitalismo berantiarrak gizartearen kontrol tresna berriak asmatu dituela, erlijioak zientziaren ondorioz galdu duen indarra ordezkatzeko. Zer egin dezakegu kontrol tresna berri hauen kontra? Kontsumismoaren aurrean, neurritasunez bizitzea iraultzaile izan daiteke. Agian beste inork autoaskeak izatea izan dezake helburu, aintzinako estoiko eta zinikoek proposatzen ziguten moduan. Sare sozialei dagokionez, boikota egitea dago, eta errealitate virtuala alboratu, harreman sozial sakon eta esanguratsuekin ordezkatuz. Kirol ikuskizunei dagokionez, neurriz disfrutatzea dago fanatismoetatik aldenduz, eta azkenik, abertzaletasun propagandistikoa ekiditeko, komunikabideetatik desintoxikazio aldiak, sasoiak hartu. Herriaren opio berri hauei aurre egiteko ere erresistentzia ekintza bezala irakurtzea proposatzen dizuet eta zuen buruak garatzen eta lantzen jarraitzea. Dena den kontutan eduki behar dugu, Kantek zioen bezala gizakiok metafizikaren beharra dugula. Beraz metafizikari ezin diogu uko egin. Hau da, gure bizitzei zentzuren bat eman behar diogu.
Hori bai, alienaturik ez bizitzeko, engainaturik ez bizitzeko, esplotaturik ez bizitzeko, politikoki aktibo izatera eta feminismoa, ekologia edo munduarentzat onuragarria den aktivismo motaren bat garatzea izan daiteke irtenbidea. Hannah Arendtek honi bita aktiba deitzen zion, esfera publiko eta politikoan parte hartzea. Honek, pentsamendu kritikoa izatera lagunduko dizue eta pentsamendu kritikoaz bizitzera. Asko estimatzen nuen irakasle batek esaten zuen bezala, "The world is full of idiots, don't be one of them." Bueno, besterik gabe, agurtzen zaituztet. Espero iruzkin kritikoa prestatzeko ideia hauek lagungarri izatea eta klasean ikusiko dugu elkar. Ondo izan.